Ikusten dut goian, Lorkan gaude, ezta? Lorka herrian. Lorka herria. Euskal Herriko Lorka, Nafarroako Lorka. Bai, bada beste bat. Beste bat, Murtzian, ezta? Bai, Murtzialdean. Lorka ezaguna. Bai, oso ezaguna gainera. Baina hau da, Lorka, Nafarroa. Txari, frontoia da, ezta? Bai, frontoia. Herriko frontoia. Herriko frontoia. Lehen, beharinen ezautu dut munduko frontori zailena. Zailena? Zailena, baina hau ere ikusten nahi naiz? Ba, hau ere ez dakit nik. Esker pareta berran, eskuin pareta dauka? Bai. Balkoiak, bankuak? Askotan hor baloikadak eta pilotakadak eta izaten dira, etxe horietan. Etxe horietan? Eta hor ere bai. Hor ere bai? Hor ere bai. Zurea da hori? Ba, etxoko hori gurea da. Ah, bai? Onan entorren. Zer daukaz hor, garajeren bat edo zer da hori? Bueno, ikusiko duzu, ikusi nahi duzu? Bai? Bai, bagoaz. Ojo. Ez ditxu. Ez ditxu? Bai. Ustut lehen erandu dalanik garagardo bat ez ditxu izenekoa. Jakina, badugu oso garagardo gozoa eta estia, ere bai. Xabi zautzen duzu? Bai, nire zenarra da. Egun zara Xabikin? Xabikin egon naiz. Ene, garagardo edaten. Bai. Haze ongi, ez da? Eta orujua. Horregatik sato zain pozik, ez da? Eta hemen zer daukazu, zer da hau? Bueno, hemen saltzen dugu Xabik egindako estia eta baita garagardoa, zuk dastatu duzuna, orujua. Hemendik pasatzen dira erromesak. Ados? Eta orduan hemen gelditu eta zerbait hartu, pastaren bat, kafetxoa, infusioa, horiek ere baditugu eta... Denetik pixkat? Bai, denetarik. Bai. Ikusi genezake? Na, jakina. Bai, etorri. Aurrera, hauxe dugu, ez ditxu. Frutak, pate, pasta, garagardoa. Ojo! Garagardo hori. Ojo, cuidao. Ojo, cuidao. Eta gero hemen ogiak... Kafetegi ere, bai. Eta kafetegia, bai, karo. Pentsazazu, erromesak etortzen dira, eta bueno, kafea ikusten baldin badute, gainera, kafetera batekin unkitu egiten dira. Kafetera bat. Kafea, benetako kafea. Da nola ez? Estia. Hauek dira, estia ateratzeko erabiltzen ditugun tresnak. Tak. Bai, hauek dira, kompleto. Txari, hau da, denda, kafetegi, estitegi... Bueno, eta ez hori bakarrik. Hau izaten da goizez, baina gero atxaldez beste zerbait da. Beste zerbait da, esan dezu. Bai, niri musika gustatzen zait betidanik, eta musika, terapiak, yoga... Orduan yoga eskolak ematen ditut eta musikarekin ere aritzen naiz. Ikusi dezakegu hori? Eta orduan ikus dezakezu hemen, ze txokoa dugun. Ojo! Hemen daukagu gong bat... Nungoa da? Hau Nepaletik ekarria. Nepaletik? Nepal, bai. Nepaletik lorkara? Nepaletik lorkara. Bai. Hau da, bueno, nire musika tresnen artean kutxunena. Begiak itxi, Guazen. Honek zer egiten du? Honek, bueno, apurtzen dizkizu hor barruan dituzun tentsioak eta zailtasunak eta apurtu behar duzun guztia. Zer gehiago daukazu hemen? Tambor txamaniko deitzen dena. Tambor txamaniko? Txamaniko. Ojo! Bai, txamanek eta erabiltzen dituztenak. Jo dezaket? Bai. Tegoa lanuetara joan da... Real. Nafarroan egon da, Osasuna. Hoxe. Arrazoia. Hau Osasun, arrazoia. Hau, hartu dezaket? Bai. Gutxiak gordetzeko, zer da? Ez? Hau da musika tresna bat. Hemen dauden guztiak musika tresna dira, begira. Izena? Harmonium. Harmonium edo harmonium. Bai. Bera, hau bi eskuekin jotzen da, esku batekin hemen, eta besteakin, ematen diozu. Ezagun egiten zaizu? Agur jauna. Honek ere egiten du? Honekin ere, bidai egiten duzu, ez da? Bai, vibrazio bezala egiten du. Txari, eta hauek, plater hauek edo kaso hauek? Kaiku hauek, erran nahi duzu? Bai. Itxoin, hauek probatu nahi dituzu ongi? Nahi nuke? Prestatuko dugu hau ongi, ikusiko duzu. Bale. Oinetakoak ere, bota horiek. Bai, bota horiek. Kendu. Siba ere jarri behar dugu hemen. Siba? Bai, siba jainkoa. Siba jainkoa? Bai. Zu etzan, Etzan? Etzan hor, bai, hauz gora. Eroso zaude? Bai. Bai?
Bale, erlajatu bai, arna sartuta bota, begiak itxi, eskuak jarri hola gora begira. Poliki ja, nahi baduzu mugitu. Baitz? Lola zaude? Hine. Ez datu zara? Ekauen zen. Azkenea. Ze susto. Hau, begira, hau ez dut inoiz erabili, baina atzinen esnatzen. Ja, gitarra elektriko ere jotzen duzu. Bai. Roka, pilo bat, heavya, punka, denetarik. Ni denetarik entzuten dut. Adios, oza, kapaz era Nepaleko gong bat jotzeko, edo punka, roka, edo heavya. Jakina, bai. Lasaitzeko hoiek eta behar dudanean askatu beste hau. Kontzertuak eta eman izan dituzu edo? Bai, talde askorekin, bertsioak egiten eta horrela, eta nire abesti propioak ere egin izan nituen, eta diskoa grabatuta guzti. Diskoa? Hemen dauka, diskoa. Ojo. Txari. Txari? Bai, disko bikoitza. Tak, Maite Kiro, déjate llevar. Déjate llevar, Maite Kiro, bai. Disko bikoitza. Disko batean, hola, lasaiagoa, experimentalagoa, kaikuak ere topatzen aldituzu hor, Cuencos Tibetanos. Ados, eta beste diskoan? Eta beste diskoan, kitarrak eta botxak. Tak, kompleto. Bai,